Osasun emozionala. Arazoak konpontzea. Arazoak bizitzaren parte dira. Baliteke batzuek zure ekintzen eragina jasatea eta zuri kezka sortzea. Hori kudeatzen laguntzeko, arazoak konpontzeko teknika bat azalduko dizugu. Baliagarria egingo zaizu erabakiak arinegi ezartzeko edota arazoari buelta gehiegi ematen bazabiltza. Ez ahaztu prozesuan sentitutako emozioetan arreta jartzea eta urrats hauei jarraitzea. Lehenengoa, identifikatu. Jaso arazo guztiak zerrenda batean. Hartu behar besteko denbora. Baloratu zeureak diren eta irtenbidea zure esku dagoen. Zerrendatu itzazu, deskribapenik egin gabe. Ez ordenatu. Behar izan ezkero, eskatu laguntza. Bigarrena, hautatu. Zerrendako arazoen artean bilatu eta aukeratu konpontzeko aukerak dituena. Zure ekintzen mende dagoena, lehentasunezkoa dena zure bizitzan. Hirugarrena, definizazu. Hausnartu eta idatzi. Zer suposatzen du horrek niretzat? Zergatik sortu da? Zer dakar arazoa konpontzeak? Zein da nire helburua? Laugarrena, irtenbide posibleak. Pentsatu irtenbideak eta erabili ideia jasaren teknika alternatibak zehazteko. Ez itzazu baloratu, ez baztertu, edozein izan daiteke ona. Bosgarrena balora itzazu eta aukeratu. Horretarako, deskriba itzazu banan-banan xehetasunez, puntuazioa ere eman aldiezu. Aztertu ondorioak, alde onak eta txarrak. Baztertu zailak direnak, zure ustez, zuretzat ez direnak. Hautatu aukerarik onena, zeure burua hori egiten ikusi behar duzu. Seigarrena, ekintza plana. Zehaztu alderdi hauek. Zer egingo dut? Noiz egingo dut? Nola egingo dut? Zenbat denboraz? Zer behar dut horretarako? Zehaztu eta ekin. Zazpigarrena, aztertu emaitzak. Naiz eta konponduta ez egon, pentsatu. Funtzionatzen ari da? Lortzen ari naiz? Pozik nago? Zerbait gaizki atera alda. Zortzigarrena, zerbait gaizki atera bada. Berrikusi egindakoa. Denbora gehiago eskaini behar zaiola uste baduzu jarraitu planarekin. Edo baloratu beste aukera batzuk. Saiatu berriro, zein izango da nire hurrengo urratsa. Eskatu laguntza hala behar baduzu. Teknika honen bidez, ez ditugu gure arazo guztiak desagerraraziko. Izan ere, helburua da ikastea badugula aukera arazoko beto kontrolatzeko, eramangarriagoak egiteko eta kasu batzuetan konpontzeko. Osasun Eskola, zure ondoan.